Makina txanpon jaleak, epsilon iriko, Urdaibaiko txaletak dirauzutik tinko, ahatxeteko lanak aurrera betiko, ta bidegikazua horutxitak ito. Artxandako tunelak dirua dela medio, Orkarrantzako minda kiratza dario, hausia baino lehen de Migueli adio, Baskauntrin hori dugu aspaldi usadio. Eskolako jantokiak abandonatuta, agureen egoitzak kartzela bihurtuta, eta garbitzaileak prekarizatuta, publikoa zen dena pribatizatuta. Ta oposaketetan lagunak aurrera, azterketak filtratu haientzat aukera, zerrendetan lehenak onenen antzera, legalizatzen dugu iruzur jokaera. Esleipena zuretzat, kontratua harentzat, goikargu denak dira hurbilekoentzat, etekinak guretzat, galerak guztientzat, gehienek gu gaituzte eredu garritzat. Jangoikoa legezarra, aurrez da dirua, kudeaketan onena gure partidua. Ola osatu dugu bertoko tribua, ikusten ez duena da harta burua. Ola osatu dugu bertoko tribua, ikusten ez duena da harta burua.